Historian 5 garai ezagutzen ditugu. Historia aurrea, Antzina Aroa, Erdi Aroa, Aro Modernoa eta Aro Garaikidea. Erdi Aroa 5. mendetik 15. iraundu zuen. Erdi Aroan gertaera asko egin ziren. Adibidez, Imperio Erromatarren erorketa, Orragako Guda, Amerikako aurkikuntza eta gehiago. 5. mendean, Imperio Erromatarren erorketa izan zen. 8. mendean, Orragako Guda, eta Orragako Gudan baskoiak erroldan hil zuten. 15. mendean, Amerikako aurkikuntza izan zen, Kristobal Kolonek Amerika aurkitu zuelako. Feudalismoa gizartea eta ekonomiaren antolatzeko sistema bat izan zen. Pribilegiatuak lurraldearen jabeak ziren eta ez zuten zergarik ordaintzen. Ez pribilegiatuak lurraldeen jaberik zergarik ordaintzen zuten. Eta beranduago burgesak sortu ziren. Hirietan bizi ziren eta merkatariak eta artisauak ziren. Bosgarren mendean, 476. urtean Kristo ondoren, bisigodoak Iberiar penintsulan sartu ziren. Espainian geratu ziren eta erromatarren boterea hartu zuten. Eta bisigodoen boterea 100 urte baino gehiago iraun zuen. Bisigodoak mendebaldea ez zuten konkistatu, eremu pobrea zelako. Hor baskoiak zeuden, eta Erriberrin ebastera sartzen ziren. Horretarako bisigodoak harresi bat egin zuten baskoiek ez pasteko. Rodrigo bisigodoen azken erregea izan zen. Iparraldean baskoien kontra borrokatu zuten, 711. urtean. Eta arabiarrak hegoaldetik Iberiar penintsulan sartu ziren. 7. mendeetan, musulmanak Arabiar penintsulatik India, Afrika eta Iberiar penintsula konkistatu zuten. Zazpiehun eta hemezortzigarren urtean, musulmanek Iruña konkistatu zuten. Ez zuten asko iraundu, frankoengatik. 732an frankoak irabazi zietelako. Musulmanak Iberiar penintsulari Al-Andalus izena jarri zioten. 1031. urtean, Al-Andalus erresuma txikitan banatu zen. Mila 912an Navastrosa gertatu zen. Kristauek musulmanen kontra borrokatu zuten, eta kristauek irabazi zuten. Kristauek Al-Andalus osoa konkistatu zuten, Granada, Miet herria ezik. 1492an errege katolikoek Granada Mir herria konkistatu zuten. Beraien izenak Isabel eta Fernando ziren. Isabel eta Fernando eskonduta zeuden, baina beraiek ez zeuden maiteminduta. Bakarrik botere gehiago izan nahi zuten. Hiru erlijio, hiru kultura. Erdi Aroan, hiru kultura garrantzitsu elkarrekin bizi izan ziren. Musulmana,
judutarrak eta kristauak. Musulmanak Indiara joan ziren eta gure zenbakiak ekarri zituzten. Ondoren, 0 zenbakia asmatu zuten. Musulmanak gaixotasun asko deskribatu zituzten, eta anestesia erabili zuten lehenengoak izan ziren. Judutarrak oso jakintsuak ziren hizkuntza asko zekizkitelako. Horregatik, medikuak eta aholkulariak ziren. Bidai-liburua asmatu zuten, eta merkataritza bultzatu zuten, eta maileguak egiten zituzten. Kristauak monastegiak asmatu zuten, hor liburuak idatzi eta kopiatu egite zituzten. Ondoren, liburutegi garrantzitsuenak sortu zituzten. Unibertsitateak 11. mendea eta 12. mendean sortu zituzten. Lehenengo unibertsitatea Boloniakoa izan zen, bigarrena Parisekoa, eta Espainiako lehenengo unibertsitatea Salamankakoa izan zen. Done Jakob bidea sortu zen, eta Erromes bidea da.